Bueno, atal berria hasi behar dugu. Elektronika analogikako gaia, proiektuan erabiltzen ari garena ikusi dugu, gero zarata eta interferentzia horiek enundi sortu daitezken nola saiatu saiesten ere ikusi dugu, urrengo atala ikusi behar dugu. Elektronika digitala, analogikoaren ez dakite, osagarria ero dena. Kuriositatez, badaukazu elektronika digitaleko irakasgairen bat? Zuek izan duzue? Zuek ez duzu ibili. Elektrikoek eta ustu baret, zuek ez, ba? Vale. Osake, bull algebra eta gauzoiek ikusi ez dituzu ikusi, ez zer. Vale. Vale, gaur, sarrera simple bat egin behar dugu. Da, irakasgainetan zentratu behar gauzak nola egiten diren teknologikoki informazioa digitalki prozesatzeko. Informazio digitala. Zueri zer esaten dizue informazio digitala? Kuriositatez, Zeren, natibos digitales hitza entzun duzu? Gazteak zaretela natibos digitales edo. Digital hitza esaten dizuet zerbait. Digital. Zergatia, ze diferentzia dagoen analogiko eta digitalekin? Kuriositatez, Hori, bai, hori. Ailegatu zaizue hori, batak eta zeroak direla. Da hori, ez zaizue arraroa egiten, batak eta zeroarekin informazioa. Mugikorran gordetzen baduzu argazki bat, batak eta zero bezala gordetzen dela hori ez zaizue arraroa egiten. Ba horrela da, bai. Eta pantail desente ditu, konparatuta analogikoekin orduen esarrera bezala ikusi behar dugu, bale? Eta irakasgainetan zentratu bergea gehiago, hemen esarrera egin ondoren, rollo pixka bat sartuko dizuet, gutako hemen. Ate logikoak, informazio prozesatzeko erabiltzen diren ate logikoak nola egiten diren galderak irakasgainetan hortik behar dira, bale? Orduen, hasteko, informazio digitala, batak eta zeroak. Hasi gaitezen pixkatxo bat hori nolabait ulertzen informazioa, zenbakiak, letrak, argazkiak, irudiak, bideoak, seinaleak, sensoreak. Hasi gaitezen gure proiektotik. Ia, lehendabiztiko atalan, informazio digitala, behitu diot, digitala. Eta kita horrelatu duzen proiektuan, edo gauza da horre eskatzen dizuegu konparazio batzuk egitea, jakiteko temperatura edo eta presioa ondo dauden, orduen erabili behar izan behar duzue, betiko operazionala konparadore bezala. Gure operazionala konparadore bezala, sartu behar diogu hemen sensorearen seinalea edo zuek egokitutako seinalea, konparatu behar duzue zerbaitekin, maila batekin, eta honek eman behar dizu irteeran, edo gauza bat, edo beste bat. Hoixe da diferentzia. Seinale jarraiak hemen, beraien artean horre denborarekin aldatzen, baina konparadore horren irteeran, tensio diferentziaoen arabera, hemen bakarrik bi maila. Hau egon daiteke asetuta positiboan edo minus V-sat. Ikusi genuen konparadoreak horrelaxe funtzionatzen duela, bi egonkor bat dela, bierko praktika horrelaxe egin behar dugu. Eta hementxe dukagu muga analogiko munduan eta digital munduan. Hau da, hemendik ezkerrera baditugu esan bezala seinale jarrai horiek, eta konparazio horien ondoren hemen informazioa daukagu bi maila bakarrik. Edo hau. Kasu honetan, minus 15, minus edo 15, edo zuen jarri duzen tensioa. Edo bi maila daudenez, esan dezakegu, bale, maila bajuari esan behar diote off, on, edo eta esan dezaket, venga, hau, bat bezala irudikatu berut, tensio maila hau, edo egoera hau, positiboa, eta hau 0. Eta hauen esan nahia argi izan behar duzu, zuen zuek zabitzate konparazio hori egiten, jaba gabiltza, informazio bat, esan nahi bat, digitalki gordetzen. Hemen bat izatea, edo hau izatea, esan nahi du, hau altuago dela. Informazio digitalaren esan nahi hori, jaba daukagu hemen. Bat horrega, esan nahi du zerbait, edo 0 horrek. Eta hemen, tensio jarraiak. Gero, hau da, temperatura eta presioa izan behar duzu. Eta biak izan beharko dituzue kontuan, argitxoren bat pizteko uste dut. Hau da, temperatura eta presioa, bi baldintzak bete behar dira. Bi konparazio izan behar dituzue, hau da, gero, bigarren urrats batean, bi informazio diferente horiek prozesatu behar dituzue. Logikoki. Erabili behar dituzue, ikusi ditugun eraiketa logikoak edo ate logikoak diodoekin goratzen baduzue, zirkuitak hauexek ziren, han bat egiteko
zirkuito genuen, hemen A eta B sartzen badugu, bi informazio digital hauek, hemen VCC, eta hemen irteeran hemen jartzen genuen operazional bat, seinalea txukuntzeko. Zirkuito honek hande egiten zuen, uste dut, bai, handera egita bat. Tarlaseko zerbait behar izan behar duzue, informazio prozesatzeko. Informazioa, bere esanahia, zuen dakizue, eta hemen prozesatzen aritu behar zarete. Edota horrera egita uste dut zirkuitoa hau zala. Resistentzia, eta hemen minus VCC baldin badaukagu, hemen operazionala txukuntzen seinalea. Hau dira, ikusi ditugun zirkuituak, Eta ordene, proiektuan eskatzen diren helburuen arabera, edo bata edo bestea erabili behar duzu, egiteko eskatzen dena. Presioaren konparazioa batean sartu, temperaturaren bestean, biak betetzen badira argitxoa piztea eskatzen, ez da gizer. Baina, ja, proiektuan aritu behar zarete. Informazio analogiko bat, digitalean bihurtzen, eta bi informazio digital ezberdinak prozesatzen. Errealitatea. Informazioa, zuek erabaki behar duzu zer esan nahi duen gauza bakoitzak, eta prozesatu. Ordene bideo hori jarraitu behar du nik hemen sarreran, eta sarrera orokor bat ikusi behar dugu. Orduen, normalean, alde batetik, informazio digitala, 0 eta 1. Baina hori da irizpide bat, esatea. Bat da tensio altua, eta 0 tensio bajua. Irizpide bat. Hau da, bi tensio maila izan behar ditugu elektronika digitalean. Zagit, V-off, edo V-on, azpikoari normalean 0 bezala edo, eta goikoari bat bezala, eta teknologi ezberdinen arabera, bi maila hauek ezberdinak dira. Zuen proiektuan, 0 logikoa izan behar da minus V-sat, konparadoreak ematen duen maila bajua, eta bat logikoa V-sat. Baina, badaude beste teknologia batzuk erabiltzen dutela bat logikoaren zat 5 voltio, eta 0aren zat 0 voltio. Potentzia gutxiago erabiltzeko, tensioak murrizten duten beste teknologia batzuk adibidez, 2,5 voltio eta 0 voltio. Eta ere ez dakize arrazoigatik simetria batzuk gordetzen dutenak, bat logikoaren zat 2,5 voltio positibo, eta minus 2,5 voltio negatibo, 0aren zat. Orduan teknologia ezberdinen zat, hauek irizpideak izan behar dituzu, eta aurkitu dituzue tensio maila ezberdinak. Kasu guztietan, errealitatea, irizpide bat, erabaki bat, hau bat logikoa izateko eta hau 0 logikoa izateko. Orduan hasi gaitezen bidea. Ia, nola bihurtu informazioa bat eta 0tan. Hemen, urrats garrantzitsuena izan behar da. Esan duzen bezala, sistema bitarra ikusi duzuen ez baitean. Vale. Zu bai, sistema bitarra, gainenok ez. Bitarra hitza. Binario. Vale. Orduen, hemen zuek informazio bat bihurtu duzue. Bale, hau erraxa zen, konparazio bat, handiago edo txikiago. Baina informazioa komplexuagoa da. Irudiak, tekstuak, eta mar. Orduan hasi gaitezen pentsatzen zenbakiak. Nola irudikatu zenbakiak 0 eta 1. Hau da. Zenbakiak. Oso garrantzitsua da, zeren zuduzunean tensio funtzio bat, tensio hori zenbakiak dira. Zenbaki funtzio jarrai bat da. Puntu bat hartzen badezu, tensio maila hori zenbaki bat izan behar da. Beraz, erabakitzea zenbakiak nola irudikatu 0 eta 1 bezala, urraz garrantzitsuna izan behar da, hoxe. Gutako, zenbakiak, begira. Hoi ze zenbaki da. Ze zenbaki da hori? Ez aitazue. Zuendako da 75, bale? Nik ez dakidan ez hau zer dan, nik hemen ikusten dut hemen 6 bat eta 5 bat. 6 bat eta 5 bat. Zergatik balio du 75 zenbaki honek? Zeren gutako eskubian dagoen edo lehendabiziko zenbaki horren balioa da hau baino txikiagoa. Honen balioa benetazkoa, horren balioa da bat. Baina 6 hori ez da 6. 6 hori da
60. Zergatik, zeren kokapen honetan dagoenez, 6 horren balioa guretzat da hauxe. 60. Kokapenaren arabera hauxe. Hemen izango bagenu bat. Bat digitori edo bat zenbaki hori, bat 6 baino txikiagoa da. Baina hemen ez, zeren bat horren balioa da guretzat, gure sistemaren amartarraren oinarria, ber, kokapenak 0, bat, bi, hauxe. 165. 100 hori txikiena, baina balio handiena duena. Sistema amartarran, eta guk zenbaki horiek ikusten dugunean da, hemen 100 zenbakiak, hemen amarrekoak, hemen unitateak. Eta horrela funtzionatzen dute bestinekoak. Eta gainera hau, positiboa dela, negatiboa izango balitz, simbolo hori erabiltzen dugu. Osa, 10 digitokin gabiltza hemen zenbaki guztiak irudikatzen. 10 digitokin, edo, 0-tik 9, ideia honerkin zenbaki guztiak. Bale, sistema amartarra da. Sistema amartarra. Amartarra. 10 biat ditugulako, ziurrenik horregatik izango da. Sistema amartarrotan berrak ditugu 10 digito, zenbakiak irudikatzeko, 0-tik 9, eta digito hauek erabiltzen ditugu zenbaki guztiak irudikatzeko, hemen ikusi duzuen bezala. Eta zergatik amartarra? Ba, ez dakit, igual 10 behatz ditugulako. 16 behatz izango bagenitu, 16 behatz izango bagenitu, ideia bizi izango zen. Behar izango genuke, 16 digito irudikatzeko lehendabiziko 16ak. Sistema 16tarra. Kuriositatez, 16tarra. Izango genituzke 10, 11, 12, 16 digito irudikatzeko. Eta sistema honetan, zenbaki hau, zenbat balio du. Honek balioko zuen, bat, bider oinarria, sistemaren oinarria, gehi 0, bider bat. Honek hau da 16. Bale. 10 behatz ditugulako, 16 izango banitu, digito hauek, 8 izango banitu, beste bat. Horren hau ez da... Hau da aukera bat, bakarrik. Guazen ikustea sistema bitarra. Sistema bitarra. Oinarria bi. Osa, izango bagenitu bakarrik bi behatz. Bi behatz. Zenbatzeko, zenbakiak, izan beharko genituzke, bi digito. Bi digito. 0 eta bat. Adibidez. Sistema honetan, zenbaki honen balioa zen bada, unitatetan. Hemen hau ez da 10, hau da bat 0, sistema bitarran, hemen zan bat 0, sistema masitarran, 10, 10tarran balio du 10, zeren da bat bider 10 ber 0, baina sistema bitarran, hau da, bat bider bi, kokapena 0 bat, berdin, bi. Honek balio ditu bi. Edo da, bi sistema bitarran irudikatuta. Bi. Zeren zenbakiak dira. 0, bat, eta bi ez da existitzen. Ja, bi da ja gutako 10 dan bezala. Bi. 3. 4. Lau da, bi. Markatu, bat. Digitoari. Bider bi ber, 0. Bat, bi. Kokapena, 4. Sistema bitarra funtzionantzeko modua honen berdina, baina bakarrik oinarria bidenez, horrela ikusik beharko ditugu. 104. Ez da 100, 100 izango zen 4, eta 10 izango zen 2. Bat, bider, bi, ber, 0, bat, berdin, 2. Eta hau, bat, bider, bi, ber, 0, bat, kokapena bat,
gehi bat bider bi ber kokapena 0, hau da iru. Sistema bitarra funtzionatzen du gurea bezala igual, baina oinarria bi digito bakarrik. Zez oso ez? Bole, pues matematikoki, hemen elektronikoki egin dezakegun hau, bi balio ezberdin izatea, matematika honek, hau oso baliagarri izan behar da, hau prozesatzeko, ulertzeko eta aritzeko. Ordene, noizbaitean begira, noizbaitean ailegatzen bat zaizue meme edo txiste hau, eta esaten dute, ingenieriak ulertuko ditu hau bakarrik. Hala, tontakei hau. Igual orain ulertu duk ezaketz, ez? Ingenieriak ulertuko dute bakarrik txiste hau. Bat gehi bat, bi, baina sistema bitarran. Txorrada bat, sin más. Orduan, 75. Nola izango zen 75 zenbaki handiago bat? Sistema bitarran. Bale, pues hau, prestatuta daukat. Sistema bitarran, hau izango zen. Alde, 3, 4, 5, uste dut. Eta bat. 75, da zenbaki hau. Zeren hau, balio bezala, hau da, bat, bider bi ber 0, bat, bi, 3, 4, 5, 6, gehi, bat, bider bi ber 0. Osa, bi digito horien balioa, hau izango zen. Hau da, 74, gehi bat. Baina, bueno, hau izango zen zenbaki bat. Horrela jarrita. Barkatu? Hau, zenbaki hau. 0, bat, bi ber 6, bai, seguro. 0, bat, bat, bi, lau, 8, 16, 32, 74. Bai, oza, honen pisua da, honen balio du, bat. Gutako 10, bat, bi, lau, 8, 16, 32, 74. Bai, kalkuladorean egin dezakezu, Beste adibidetxo bat, zeinua, minus 75. Beste simbolo berri bat. Elektronikan zeroak eta batak ditugu bakarrik. Sistema bitarra da zenbakiak irudikatzeko, baina minusaia da beste simbolo berri bat. Eta elektronikan ez ditugu simbolorik, bakarrik zeroak eta batak. Orduen, gauza berri horiek irudikatzeko hartu behar ditugu erabakiak, beste irizpide batzuk. Eta esan dezakegu, balioa irudikatzeko hartu behar ditut, 7 bit. Ja, bat, bi, 6, 7 hauek. Eta gero, zeinua irudikatzeko hori ere kodifikatu behar dut. Positiboa baldin bada, 8 hau 0 jarri behar dut, eta negatiboa baldin bada, bat. Irizpide bat. Kasu honetan hau ez da zenbaki bitar bat, hau ez da bi ber 7, baizik eta esaten dugu, venga, lehendabiziko bit hau zeinuarentzat, bat baldin bada negatiboa, eta balioa hauxe. Sistema bitarra oinarri, eta ja hemendik aurrera, erabakiak, irizpideak. Berdina, zenbakia handiekin. Zenbaki handiak. Hau garrantzitsua, ja. Zenbaki handiak. Gutako adibidez, 75. Eta hemen zenbat 0 jarri ditut. Bederatzi. Izugarrizko zenbaki handia. 650, 1000 milioi, ez? Zenbaki handi bat. Hau pasatzen badegu bitarrera, pues 0 eta bat pila bat behar izan behar ditugu. Orduen egin dezakeguna da, jartzen badegu, zientifikoki, jartzen badegu esponentzialki, venga, hau. 0,6 bost, bider amar ber, ber amabi, zenbaki berdin hau izango genuke, osea, simplifikatu dugu. Zenbaki handia daukagu, baina hemen ere, erabakitzen dugu beste irizpide batzuk izatea. Osea, zenbakiaren digito garrantzitsuenak hementxe daude, eta balioa hemen esponentean dago. Ba, ideia berdina erabiltzen da, ordenagailuetan eta mugikorretan eta bar, zenbaki oso handiak direnean, irudikatzeko. Zenbaki hau bitarrera pasatu beharrean, kasu hauetan urrats hau egiten da. Horrelaxe jarri.
esponente bezala jarri, eta gero kodifikatzen dugu zenbaki hau, esponentea eta zeinua ere bai. Demagun negatiboa dela, eta zeinua ere bai. Eta hemen badago irizpide estandar bat, sistema bitarran, koma mugikorra esaten zaiona, erabiltzen duela. Zenbaki bitarrak, baina horrelaxek, irizpide honekin. Erabiltzen da bit bat zeinuarentzat, gero, hau bitarrera pasatzen da, esponentea jartzen da bitarran, ez zenbaki oso baizik eta esponentea bitarrera. Hemen honek erabiltzen ditu 8 bit esponentearentzat. Hau bat, hemen 8 bit. Eta gero ja, hemen daukagun balioa, zenbaki horren digito horiek edo balio horiek, hemen txejartzen dira. 23 gehiagorekin. Bai, 23, osotan 32, 23. Eta hemen, mantisa. Hau, jarretzen dute beti 0 eta batak izaten, baina badakigu, lehendabiztikoa zeinua, 8 hau esponentea, hau mantisa, beraien esanahia horrelaxek konfiguratuta. Orden, sistema bitarrak gehi, irizpide berri hauek. Ordenagailuak gaur egun erabiltzen dute, hauen bikoitza, uste dut, bat, 11 eta 60, bai, bat, 11 bit, eta 40, 12, 3 bit. Uste dut? Hau ez kopiatzen duzu nahi. 52, uste dut, 52. 64 izateko. Doble precision koma mugikorra izango zen. Orden, zenbakiak horrelaxe irudikatu ditzakegu. Sistema bitarra. Hemen, hau, berria baldin badaztu entzat, ia, begira. Zenbaki handi hau. Hau pasatzen badegu bitarrera, pensatuko duze bit pila bat behar ditugula, ez? Claro, ez? 0 eta bat bakarrik, zenbakiak handiak dira, bera. 75, bera, zenbat, behar ditugu 7 digito. 2 beharrean 7. Eta esan dezakezu, jode, zenbaki handiak behar dute bit pila bat. Hoi, eragozpen bat izan behar da, elektronika digitalean. Bai, baina elektronika oso azkar izan behar da. Bezai asko kezkatzen, asunto hori. Ikusiko duzuen bezala gero teknologian. Da beste kuriositate bat. Kodigo QR kodigoak kin aritu zarete. Kodigo QR, hori dira, edo laukitxo beltza edo txuria. Edo 0 edo bat. Eta hor daude, QR kodigotan, hor daude 280 bit. 280 bit. Kodigo QR-tan daude 280 bit. Ez dakit estandarra izango da, batzuk handiago dira, beste batzuk txikiago, baina, bueno, ez da asko ez. 280 bit. Bueno, zenbaki, QR bakoitza, QR pila bat ikusi ditugu. Bale, bit kopuru honekin, ez dala oso handia. Bit kopuru honekin, digito kopuru hauekin, irudikatu ditzakegun zenbaki kopurua da, biber hori. Osa, bit horiekin, biber 280 zenbaki ezberdin, edo kombinazio ezberdin irudikatu ditzakegu. Eta bakitzen zenbaki den hau. Ezagutzen dugun unibertsoaren atomo kopurua, baina zenbaki handiagoa. Osa, QR kodigo batekin, jarri dezakegu QR kodigo ezberdin bat, unibertsoko atomo bakoitzari. Osa, que bueno. Osa, gauzak ez dira horren handiak. Bai, handiak dira, baina ez da horren... Izu berri. Kuriositatez. Zenbakiak. Sistema bitarra eta erabakiak hartzen gabiltza. Izkiak, WhatsAppetik tekstu bat bidaltzen duzunean, hor zertan ari gara. 0 eta bat gabiltza bidaltzen, baina hor erabakitzen dugun gauza da, izki bakoitza kodifikatzen dugu bitar bezala. Orduan esaten dugu, astikodean, hau estandar bada, da hoxe, 0, 0, 0 bat, 0. B izkia, 8 bit urrengoa. C izkia, 0 bat, 0, 0, 0, 0, bat, bat. Eta izki guztiak eta zenbaki guztiak eta digito guztiak, horra kodifikatu ditzakegu.
beti sistema bitarrean, baina kasu honetan hau ez da zenbaki bat, baizik eta esan nahi bat. WhatsAppeko mezu bat bidaltzen duzuenean, izki bakoitzeko horrelaseko txorro bat. Hemen ere pentsatu dezakezu, jodi, tekstu tonto batek bit kopuru pila bat behar izan behar ditu, eta deno bagabaitza bidaltzen, bai, bit asko. Baina hori elektronikari ez da arazo bat, elektronikarentzat. Zeren oso azkarra izan behar da, bai, zeroak eta batak sortzen, bidaltzen eta gordetzen. Orden hori ere ez da arazo izan behar. Eta ahots mezu bat bidaltzen duzuenean, hemen badago aplikazio bat ikusten zula zure ahotsaren seinalea, ez dakite, ikusiko den, portatilan ondo ikusten zen, baina ez du jarri behar. Utzi segundo bat, Kuriositatez. Ez. Baina. Hementxe. A ver, Freeze. Osea, akademo.org sartzen bazarete, hor badago oszilloskopio virtual bat, eta gure ahotsa erregistratzen dute ikusi zakegu forma. Ia eskatu bizuete. Ia esan zerbait. Freeze, non dago? Bai. Ia esan zerbait? Santzak. Bai. Esango dunik. Ja, Osa, nire, tontos oso hori dia 5 milisegundo. Ez dakit ikusten da. Epa. Baina. Ikusi dizakezu zuke. Osa, 5 milisegundotan, nire hori dauka 5 milisegundotan zenbat aldatzen den. Hori hautsa seinala bakarrik, eta esaten mazu zen gauza, ikusi dizakezu, Orden, hautsa. Mikrofono batek bihurtzen du. Haizearen presioiek, tentsioan, seinale berdina. Osa, kodifikatu ditu zenbakiak. Zenbaki handiak, izkiak, hautsa seinale bat. Ikusi duzuet seinale bat dela. Boz hautsa edo soinua, venga. Edo eta seinalea. Gure proiektuaren sensoraren seinale bada, hautsare bai. Eta ikusi duzue, mikrofono batek bihurtzen du presioan, 5 milisegundo horietan, holasiko zerbait atera zaigu. Osa, seinale oso azkarra, badirudi oso azkarra dela. Bialtzen duzuenan WhatsAppetik, hau, zer uste duzu bialtzen duzuela? Bakizu zer egiten zuen bongikorrak? Mikrofonoti, hau ailegatzen da. Pues, hor, barruan dagoen elektronika egiten duena da, hau seinale jarrai bana, hemen infinito puntu daude. Orden infinito gauzak ezin dugu irudikatu, mugatuta gaude. Orden mugikorrak egiten duena da, seinale hontako puntu batzuk hartzen ditu bakarrik. Berak abakitzen du. Seinala motaren arabera, zenbat puntu hartu, azkarrago edo motelago, eta adibidez hemen hartu dezake, hau, ez dakit, gutxi, hau. Hor, hemen badaude teoriak, zenbaki edo eta puntu kopuru arabera, seinalearen kalitateaz galtzeko eta bar. Mugikorrak hau egiten du. Infinito puntu duen seinale hortatik hartu behar ditu puntutxo horiek bakarrik. Puntutxo horien tensio balioa zer da? Zenbaki bat. Tensio balio hau, zenbakiak dira. Zenbaki horiek bitarrera pasatzen ditu, adibidez hau da bat 0, bat 0, beste hau da 0, 0, bat 0, 0, beste hau da 0, 0, 0, 0, 0, beste hau ez dakit zer. Osa, puntu bakoitza pasatzen du bitarrera, eta esan dezakezu, 5 milisegundotan horrelako rollo bat baldin badaukat, bit pila bat behar ditu, bidaltzeko, bai, baina elektronikak hori jasatzen du ondo. Hau da, WhatsAppeko mezua, gordetzen duzuenean edo eta bidaltzen duzuenean, bidaltzen dana. Puntu batzuk hartzen dira, kodifikatzen dena bitarrera, beraien tensioa balioa, zenbakiak direlako, eta hori biltzen da. Hartzerakoan hartzen dira horiek,
bihurtzen dira tensio maila horietara eta seinalea sortzen da. Osea, posible da. Eta irudiak, eta bideoak, demagun, horrexeko argazki bat egiten digula zuhaitz bati. Horrexeko adibidez, zuhaitz bati. Eta irudi baten koloreak daude, detalle pila bat. Nola pasatzen dau? 0 eta 1 koloreak, hemen ere, hauxe egiten da. Hemen dagoen informazioa mundu analogikoan da infinito. Elektronikan mugatuta daude. Bale, oso azkar egin ditzakegu gauzak, baina mugatuta daude. Infinito ezin dugu. Egin behar duguna da, hemen egin dugun bezala denboran, aukeratu puntuak, hemen aukeratu behar ditugu puntuak, hemen, espazioan. Hartu behar ditugu, pixelitza esaten ditu zerbait. Pues, horrela esadibidez. Eta hemen begira, hemen daukagula, zerua. Eta horria, hor, pixel bakoitza borobildu behar dugu kolore bakar batera. Hori bai, hemen informazioa galdu behar dugu. Hemen galtzen genuen bezala, pues, hau ez dugu bidantzen. Baina matematikoki demostratu daiteke, honek kalitatea ez duela galtzen, abiaduraren arabera. Hemen berdina. Eta pixel bakoitzari kolore bakar bat ematen diogu. Borobiltzen dugu, zerua eta berdea, ez dakize kolorera, hemen berdea, urrezta galtzen, hemen urdina, beste haiek borobildu, oza, pixel bakoitza, kolore bat, kolorea. Eta, hemen ere, ikertu dugu gure begiaren funtzionalitatea koloreekin, eta posible da, kolorea dira, infinito kolorea, pila bat. Gure begiak, ikertu dugu, posible dela, kolore guzti horiek, banatzea 3 oinarrizko koloretan bakarrik. Gorria, berdea eta urdina. 3. Orduen, lehendabiziko urratsa da pixel bakoitzari ateratzea zenbat daukan gorria, zenbat berdea eta zenbat urdina. Zenbakitan, ja bagabitza, zenbakitan bihurtzen. Demagun, hoi berdea, pues gorria 0, ez dauka gorririk. Green mai nahiko, zeren horria zan, urdina, venga, green, oso green, pixel hori, eta oso blue, urdina. Osa, posible da gure begiak, deskomposatzea, kolore guzti horiek, oinarrezko 3 horietan. Eta 3 horiekin bakarrik irudikatzea, espektro gehiena. Begira, zenbakiak, pixel bakoitzako, jarri ditugu koloreak 3 zenbakitan. Eta orden, pixel bakoitzeko egiten dena da, kodifikatzen da zenbaki hau, 0, pues, 8 bit, 60, pues, demagut dela, ez dakit, eta hau, oza, pixel bakoitzeko 8 ber 3, 24 bit, pixel bakoitzako 24 bit. Hemen daude pila bat. Megabaiteko irudi bat, ez direla oso handiak, milioi bat bit, milioika. Eta TIFF egiten badituzu irudiak, okupatzen dute pila bat, gigabait. Bueno, oso handiak. Baina, ideia oinarrizu dira, hoxe, begira. 0 eta 1 bezala daukagu informazioa, kolorearena, edo soinuarena, edo seinale batena, eta trukoa izan behar da, zenbaki bezala irudikatzea, eta zenbaki horiek bitar bezala kodifikatzea. Hori da gertatzen dena, gure mugikorretan. Irudi bat gordetzen badegu, horrelaxeko 0 eta 1 pila bat gordetzen ditugu, zeren irunaka kolore informazioa horrelaxeko gordetzen da. Giro matematikoki posible izan behar da hau konprimitzea. JPG eta irudi horiek bitko puru hori asko konprimentu dezakete. Zergatik hau. Eta rollo guzti hau zergatik. Zergatik. Eta hau zergatik. Zergatik behar dugu 0 eta 1 bezala gordetzea. Gordetzea edo eta bidaltzea edo eta lana egitea 0 eta 1 bezala. Arrazoi nagusiena hauxe.
Demagun hemen seinale bat daukagula, analogikoa. Edo nire hautsaren tarte txiki bat, edo sensore baten aldaketa. 0, eta tensio horartean aldatzen poliki-poliki. Aurreko atalean ikusi duzue, zarata eta interferentziak ez direla saiztu. Eta demagun, momentu honetan, zarata hau daukagula. Piskat esageratuko dut. Zarata hau daukagula seinale honen gainean. Seinale jarrai baten zarata hau sartu zaigu ere bai jarraia. Beraz, orduen orain, nik neurtzen badut, denbora honetan neurtzen badut seinale hau, zarataren ondorioz hartu behar dut, bere balioa hau hartu behar dut. Ez da izan behar, Dios, seinalearena, baizik eta zaratak gutxitu didan balioa hartu behar dut. Aurre hartzen badut hemen, zarataren piko hori hartu dezaket. Osa, zarata sartzen da seinalean. Zarataren balioak zakartzen dit nire neurketak. Osa, nik hau eta hau nahi ditut hartzea, baina zarataren horren ondori nik ezin dut, tensio balioak dira. Osa, mentxe, hau eta hau hartu dezaket. Horren beste zarataztu izan behar. Baina, ezke zarata sartzen da seinalean eta ja, gezurra ez da egia. Neurtzen ari garen ja ez da egia. Zaratak gezur txiki bat sartzen nahi digu hemen. Horren nahi, bale, hau txikia baldin bada esan dezake, bueno, hortxe errore bat daukat eta hortxe egongo da. Bale, egoera berdina orain egin behar dut sistema digital batean. Sistema digital batean mugikorretik denboran bidaltzen baldin badegu WhatsAppeko mezu bat, bidale behar dugu, hemen adibidez bat, hemen 0, gero beste bat, hemen, gero igual beste bat, eta badakitzu hemen pila bat egon daitezkela. Osa, informazioa dago hemen, bat, 0, bat, bat. Informazioa dago hemen, bat, 0, bat, bat, errealitatean seinalea jarraitzen dut tensioa izaten, hemen 0 voltio, eta hemen adibidez V on, ezakit, V on, 5 voltio, 2,5, eta orain begira. Seinale honi sartu behar diot zarata berdina. Igual, handiago eta guzti. Zarata berdina. Handiagoa. Eta orain, neurtzen badut. Ja, puntu honetan orain, neurtzen badut tensioa. Demagun puntu honetan, hau hartzen dudala. Tentsioa hartu dut orain. Gero hemen hartzen dut adibidez, hemen hau. Zaratarekin, Hemen adibidez, ez dakit, egoera okerna, hemen, hau. Egoera okernak. Hemen hau. Begira, hartu ditut. Hau, hau, hau eta hau. Osea, berriz, zarataren ondorioz hau ez da V on, da txikiagoa, hau ez da 0, handiagoa da. Baina, nik hau neurtzen badut. Seinale hau baldin badago erditik gora, horregatik bakarrik badakit bat dela. Osa, bat hori ez da galdu. Bat hori ez da galdu. Zarata zegoen, baina, hau, hemen digora duen bitartean nien badakit bat dela. Hemen, neurtzerakoan, ze bit daukat hemen. Hau, 0,5 voltio bat, baina honen erdia baino txikiagoa baldin bada, hau 0 da. Informazioa zut galdu. Hauekin berdina. Hemen hartzen badu jakiteko ze balio dagoen hemen. 3,8 voltio, baina erdia baino gehiago baldin bada, hau jarretzen izaten bat. Begira, orden ideia horrekin, horrela, bidaltzen dugun informazioa, ez da galdu, ez da ez ere. Hemen egia bidaltzen jarraitzen dugu. Hemen ez seinalearen informazioa dago justo funtzio horretan. Hemen ez. Orden, zarata edo, zarataren problema, noiz, tensio, baldin bada, gure, ez dakit, on-off. Tarte honen erdia baino txikiagoa baldin bada, V on zati bi, gutxi gora bera, hau da ideia bezala. Zarata, tensio erdio baino txikiago baldin bada, bera amplitudea, hemen informazioa ez da galtzen. Horregatik esaten zaio, elektronika digitala dela zaratari immunea. Zaratari immunea. Immunea.
Hau da abantai nagusiena elektronika digitalarena. Orain arte, hau ez dugu inoz galdetu, baina zergatik da garrantzitsua elektronika digitala zarateren ikuspegitik? Ez, aurrerago ere, hau landu behar dugu, beto orduene, nasai. Azterketa prestatzeko diote, hemen ez dugu inoiz ez galdetu da ideia. Bale, hau izango zen, abantaila nagusina, informazioa gordetzeko ere bai abantaila dauka. Zer zu gordetzen badezu edo 0 edo bat denborarekin, maila hori, tensio maila hori edo galtzen bada, oso zaila da bat hemen zeroan bihurtzea denborarekin. Hau bai, ez dakit gogoratuko duzen gure garaian, informazioa gordetzen genuen kasete. Bai, analogikoa zen. Gordetzen genuen informazioa analogikoa zen. Eta hasieran ondo funtzionatzen zuen, baina hilea batera joaten bazea harutza, informazio batzen zen. Seinale honen forma beste bat hartzen zuen. Informazio analogikoa gordetzea oso arazoa sortzen du. Hemen ez. Bale, orduen zergatia hauxe. Eta elektronikak oso ondo erantzuten duelako. Bai, bit kopuru handi horri, bit kopuru handi hori bidaltzerakoan. Adibidez, fibra optiko batean, egizu zenbat bit joan daiteke segundo bakoitzeko? Terabit, zenbat zan tera? Giga, mega milioi bat. Giga, milioi. Beta, bilioi eta tera mila bilioi, segundoko, adibidez. Ez zuntzotiko batean. Internetetin zabitzatenean eta estatu batuetara bidaltzen duzuenean informazio hori edo horra da. Eta zuntzotiko pila bat daude. Orduen, elektronika analogikoaren osoaren eskema... Bueno, ez ditxoin. Orduen ikusi ditugu. Informazio ezberdinak digitalean. Zenbakiak, soinuak edo seinaleak, irudiak. Ikusi dugu zergatia. Hasieran ere proiektuan ikusi dugu zuek behar izan behar dezuela prozesatzea informazioa. Han edo hor egin beharko duzu, edo not. Irudi bati filtro bat aplikatzen duzuenean, irudi hori prozesatzen ari zarete. Nola egiten da hori? Bueno, pues zirkuito komplexuekin edo CPU-ekin. Gauza da, prozesatzeko zer tresnak ditugun informazio hori prozesatzeko. Baukagu informazioa digitalki. Orduen hori informazio hori lantzeko edo prozesatzeko informazio digitala lantzeko edo prozesatzeko jarriko dut. Zirkuitoa behar izan behar ditugu. Behar dugu zerbait. Matematikoki, bit hauekin lan egiteko badaude egon behar dira oinarrizko eragiketa batzuk. Eragiketa logikoak. Logikoak esaten zaie zeren bat eta zeroari ere logikoki izan dezakezu zeroa false eta bata true. Hori ere askotan ikusiko duzu. Horren, sistema bitarran edo digitalki dagoen informazio hori prozesatzeko egin ditzakegun eragiketa guztiak oinarritzen dira oinarrizko hiruretan. Oinarrizko eragiketak izan behar dira oso simpleak. Eta az daude beste bat. Ez que 0 eta batak ditugu bakarrik, bi digito bakarrik. Bit asko izan ditzakegu, baina bit bakoitza prozesatzeko, hau egin dezakegu bakarrik. Hemen bit bat sartzen bada, 0 edo bat, hemen irteeran buelta eman dezakegu, hau da. Horretan sartzen baldin bada 0 bat, irteeran bat ematen duen zirkuitua izango zen hau. Eta bat sartzen baldin bada, bat logikoa, honek buelta ematen dio eta 0an bihurtu. Txorrada bat, baina garrantzitsua, eta zuk ere proiektuan igual behar izan behar duzu. Operazionalarekin hau usteot ikusi genuela, buelta emateko logikari. Oinarrizko lehendabiziko eragiketa, not eragiketa. Bigarrena, hiru dira bakarrik, Bigarrena,
Hauxe, bi sartzen badira, bi bit, eraiketa honek egiten duena da, hauxe, bi biten arabera. Sartu daitezkeen kombinazio guztiak dira biak 0, hau bat edo biak bat. Hau da, besteik ez. Mundu digitalean, sarreraren kombinazio guztiak oiexik izan behar dira. Eta honek egiten duena da, honek ematen du bat bakarrik biak bat direnean. Osa, biak true baldin badira bakarrik, bera da true. Gezur bat sartzen badugu, gezur bat eta egi bat, gezurra. Egi bat, gezur bat egin morrotzen badezu, mozorrotzen badezu, gezurra izan behar da. Eta azkenekoa, hor eragiketa. Bi bit sartzen baldin badira, honek eman behar dugu irteran maila altua, bietako bat baldin bada. Hautxe. A, B, C, sarreran baldin baditugu 0, 0, 0, bat, 0, bat, sarreran bat baldin badago, berak ere egia. Bata edo bestea, bietako bat betetzen bada, irtera ere bai. Diodoekin ikusitun zirkuituak hauxe betetzen zuten. Bale, pues, hiru ate tonto hauek, dira, zirkuito digital guztiak, zure mugikorretan orain grabatzen ari den portatil horretan, prozesatzen ari den informazioa, badago oinarrituta, eragiketa simple hauetan. Gezurra dirudi, baina, bull algebra, bull izan zen hau dena, bull eta, ez du goratzen, bull eta i, eta beste tipo bat. Bole. Mintuntu pare bat, atxeden bat, egingo dugu. Oinarrizkoak hauexek. Digitaleko irakasgaian beste ate batzuk ere ikusten dira, ba? Beste ate batzuk, hauen kombinazioak direla ere ikusten dira. Adibidez, hauxe. Ikusiko duzu ere bai. Begira, ate hau. Atxipak ere erosi daitezke. Honi NAND esaten zaio. Honek egiten duena da, hau, AND eta gero alderantztu. Osa, gero nene maite zengo zen hau, eta gero buelta manda. Ez bat, 0. Gero ere, aurkitu dezakezue, hor, bolotxo batekin hemen, eta bolotxo horrek egiten duena da, hori buelta eman. Osa, logika hemen buelta eman. Izango zen, hor eta not. AND eta not. Nor ateak. Eta gero, ere badago beste bat, kurioso, hor, esklusiboa, honek egiten duena da, sarrerako bitak konparatu. Ez berdinak baldin badira, maila altua. Berdinak baldin badira, bajua. Bale, sin más. Ikusten duzu hauek egin daitezkela, hauekin, beti. Baina zergatik jarri dizkizuet hau. Zeren, matematikoki, hauexik dira oinarrizkoak, simplenak. Baina teknologikoki, eta gaur bertan ikusi behar dugu, hau, eta hau, teknologikoki izan nahi dut, fabrikatzeko, egiteko, hauek baino erraxagoak izan behar dira. Eta gaur bertan azaldu behar dizuet, nola egin dezakegun transistorekin integratuta relaxeko eragiketa bat. Teknologikoki, fabrikatzeko, hau simpleago da, hau baino. Naiz eta dirudi bi gauza egiten duela. Gauza da, lau transistoretxoekin bakarrik eragiketa ulortu dezakezu. Eta zuri bakarrik. Zu digitales ikusi duzu da, esan duzu? Igual, kalkulan, bale. Eta ate logikoak ere. Eta Karnov, simplifikatuta hori. Simplifikatzen ere, kalkulan, bale. Eta ez hori bakarrik. Posible izan behar da, ate honekin direla simplenak egitea, honekin eragiketa guzti hauek egitea. Begira. Horrelaxeko ate batekin. Hartzen baldin badegu informazio digital bat. Eta konektatzen badegu ate honen bi sarreretara, horrelaxe, eta ate honi sartzen baldin badizkiegu bit berdina, hemen, hau da, not eragiketa bat egitea bezala. Kuriositatez. Edo eta, begira, orain, horrek, not egiten duela. Orain egiten badegu bi biten sarrera. Pasatzen baldin badegu ate hortatik, dala, hau eta not. Eta gero honi not egiten badigu horrelaxe. Hemen izan behar dugu,
and. Osea, hau da, and eta not, Osea, not da bueltatzeko. Joan datorri bat egin dugu. Eta azkenik, begira, horrelaxe konektatzen baldin baditugu bi sarrera, A eta B. A alderaztu behar dugu horrelaxe. B ere bai, alderaztu behar dugu horrelaxe. Eta gero, bi horiek pasatzen baditugu NAND batetik, hemen badakizu ez sortzen den. Ze sortzen den? Hor eragiketa. Eta rollo hau sinisteko zaila den rollo hau zergatik kontatu dizuet. Zeren teknologikoki, ingeniari bezala, egoera hauxe daukagu orain. Guguk izan ditzakegu bakarrik. Ate logiko hauek, bakarrik, teknologikoki irraxenak direla, bakarrik hauek. Eta egin ditzaket, bakarrik ate batekin, behar ditudan eragiketa, oinarrizko eragiketa guztiak, edozein gauza egiteko. Osoen teknologikoki hori interesgarria da. Ez ditugu hiru ate ezberdin behar prozesatzeko informazioa. Honekin bakarrik nahikoa izango zen. Orduan, hori interesgarria da. Gaia, azkeneko eskema eta bukatzeko, sarrera bukatzeko, begira. Digitaleko irakasgai baten eskema jarri behar dizut. Hasi gai informazioa hemen, informazioa. Ikustigu informazioa nola jarri dezakegun 0 eta 1 bezala. Gero nik esan dizuet, oinarrizko eragiketa hauekin egiten direla zirkuitotxo hauekin edo ate logiko horiekin egin ditzakelo gauza guztiak, ate logikoak ikusi ditugu. Not, and, eta hor. Gero, aparte ikusi dugu hori egin dezakegula. Ate logiko hau egin ditzakegu zirkuitoak informazioa prozesatzeko. Zirkuito logikoak, ez da? Zirkuito digitalak. Guk, hau ez dugu egin behar, digitaleseko irakasgai bat izango zen. Zirkuito konplexuago, txikiagoak, informazioa prozesatzeko. Ere bai ikusten da, irakasgai honetan, ate logiko horiekin nola egin ditzakegun memoriak, oso garrantzitsua ere bai ez bakarrik informazioa prozesatzea, baizik eta modu elegante batean gordetzea, memoriak, eta ate logikoekin egiten dira, edo beste teknologia batzekin, baina ideia berdina da. USB batean gordetzen duzunean informazioa, eta bare, 0 eta 1 gordetzen ari zarete. Eta gero, begira, baukazu informazioa prozesatzeko zerbait. Baukazu gordetzeko beste zerbait. Orden, bi hauek kombinatuta adibidez. Biderketa bat, egin dezakegu biderketa egiten duen zirkuito bat, edo egin dezakegu biderketa bat batuketa errepikakorra bezala. Biderketa bat da, 4 bider 3 da 4 gehi 4 gehi 4. Osa, 4 gehi 4, emaitza gorde, gehi 4. Hau da, zirkuitoak eta memoriak beraien artean erabili ditzakegu eraiketa asko ze konplexuagoak egiteko. Eraiketa sekuentzialak edota zirkuito sekuentzialak. Erabiltzen dutenak, zirkuito simpleago bat, memoriarekin, eta simplifikatzen dituzte eragiketa konplexuagoak egiteko eragiketak. Eta zirkuito hontan daude oinarrituta, pues industrian erabili behar dituzuen mikroprozesadoreak, mikrokontroladoreak, digital seinaleak prozesatzeko digitalki. Guden irakasgai digital batean hauxe izango zen bidea. Guk ikusi dugu hemen sarreratxo bat, eta orain, bigarren orduan ikusi behar ditugu teknologikoki nola egiten diren hauek, eta bertan geratuko ga, bueno, oraingoz, lehen da bizuko atalean, hementxe, eta hortik aurrera ez dugu jarraitu behar, gu hementxe geratu berga. Bai hemen, eta bai informazioa digitalizatzeko aurrerago ikusiko dugu datorren astetik aurrera ja zirkuitotxo bat. Beha gaur, ate logikoa nola egiten diren, ikusi behar dugu, dakigunarekin, transistorekin. Hotzeden bat, egingo dugu.